hirugarren abestia da. Eta hasiko gara eskerrak eta epamenak eginez. Eta nola ez, lehenengo eta behin, aurtengo parte-hartzaile guztiei eskerrak eman dizkiegu. 960 idazle izan ditugu gurean, 960 idazle inguru jaso dugu. Eta lehenengo eta behin ahalegina eta lana hori aipatu nahiko nuke guztiona. Gero, bestalde batetik, 18 neska mutil sanituak ere bereziki modu bereziak zorion beharren daude, euren sormenagatik eta idazteko gaitasunagatik. Eta bestalde batetik, gainera, irakur zein idazzailetasun honen dagoen irakasleen lana, familioen lan ere balioan jarri nahi duen. Kasu batean, maizu maiztren orduak egiten lanatzetik zuzenketak proposatzen, eta familien kasuan, txikitatik aita hemen ipuikontaketak beretzerako gune horiek sortuz, inguruak aukeratuz, inguruak irakurriz. Eta hasiko horretan bebai ipamen berezia egin nuke, 23. edizio honetan, bai ikasturte guzti honetan, Andrei Mariosek ipuin lehiaketa suspertzeko eta mantenatzeko egindako lan eta ahaleginak. Arratsaldeon, heldu da Iratzartako ikastolako 23. ipuin lehiaketa sari banaketaren momentua. Urtean joan urteak etorri eta motivatu gabe nagusia ditzaigu ipuinak. Ikasturteko une garrantzitsua da, batzuentzat emozioz betetako momentua eta egin asko egin eta gero gogoaz aurtengo zerrenda irakurtzen eta mesedez egin daitezela bai ikasleak eta bai norberaren lanak zuzendu dituzten irakasleak, bai? Zuekin, ugalari taldea eta ekitaliari maila emateko, abesti pare bat gehiago eskainiko dut. Bai? Gaurkoa, esan ez dute guztiok hori, bai? Baina ekipetegian Mikel Eskurra,